Hasiko gea aurkezpen bat egiten Google Docserekin. Hasteko, Mozillan martxan jarri. Hemen identifikatu. Hemen menua dauka Google Docs. Eta hasteko crear nueva presentación. Nire kasuan badaukat bat eginda. Egiteko, aukeratuko dut diapositiba bat, eta hasiko gera idazten. Hemen irudi bat txertzatzeko, insertartik, imagen, gure kasuan ordenagailu daukagu gordeta, ematen du harakatu, eta bilatzen dugu interesatzen zaigun irudia. Eta kokatzen dugu nahi lekuan. Testua eskuz idatzi behar dugun, edo beste leku batetik hartu. Gure kasuan, badaukagu aukera hartzeko Word batetik. Eta hemen pegatu. Ondo jarri. Eta nahi badegu, denei enlace kendu. Enlace kentzeko, eskubiko batoia bere gainean jarri eta eliminatzakatu. Denei letra berdina jartzen dugu.
dena ondo txukundu. Eta hau egin ondoren, hemen diapositiba nueva, eta hemen dago aukera beste gu nahi dugun formatu aukeratu, gure kasuan adibidez bizutabekoa, eta baka hurrengo diapositiba prestatuta. Hemen momentuz horrela utziko.